Dendik eta eskerrak eman onorbidutako denoi, eta nik hori orkestzenak eta guztu esatea espero dugu. Azkenen nahi bende pixka berandu xago, eta bai udaletxe, teknikari eta enpresaren laguntzarekin azkenan lortu dugu nola teknifikazio zentro honetan medikuntza zerbitzua, entrenamendu zerbitzua eta ikusia zerbitzua martxan jartzea. Eta gure helburu nagusia zerbitzu horrekin Orioko herritar guztiei, eta elkarteei, gertuko herritako elkarte eta erabiltzaileei zerbitzua gertutik eta zuzenean eman ahal izatea. Eta gaurkoan buru belarri arituko gara, eta zerbitzu hemen ematen. Horretarako profesional oso kualifikatuak daude zentru lanean, eta ziur oso ondo egin dutela. Printzipioz ez dut luzatu nahi, luzerako jungo alatxarrekin, hori da gaurko garrantzitsena, ederrekin pasako dizuet, zentruko eguneroko medikoa, eta berak komentaketa bat aurkeztu, eta berai emango dugu, hasiera batean zentrua erakutsi egin izan hasieran, bukararako utziko dugu, ez dela asko luzatuko zaigu bisita eta oso berandu egingo zaigu. Berriz ere eskerrak eman deniri, guztu bezan daira. Kaixo, arratsalde on denoi, gehienak ezagunak, esateko. Ilusio handiz ireki dugu zentrua, kirolarientzat, kirolara sustatzeko eta errendimenduak baita bermatzeko, kirolari egiteko kirolari. Ez dut artitzen nahi, bakarrik utziko zaizuet ekarri ditugun polente oso onak entzuten eta besterik gabe. Nire ilusio handi bat zan nire lanbidea egin ahal izatea etxetik gertu eta egin gozuen gode eta esan dagoa ilusio handi eta zuei zerbitzu gorena ematzeko prest.